Ordu bat daramagu gomabolak ateratzen saiatzen. Ez dabil. Zatoz, atera. Zer tontoak zareten, txampon bat erabili behar duzue. Ongi astintzen badut, aterako alda. Noski ezetz, Maria. Indarrez sakatzen badut. Ez da posible, Steffi, barkatu. Nola aterako ditugu. Bai, nola? Goazen txampon batzuk hartzera. Noski, hori da. Non dago txampona? Hemen dagoela uste dut. Barkatu, Stitch. Barkatu, Katu. Barkatu, Pikachu. Bai, hemen dago. Txampona daukat. Ez hemen. Ostia. Txampon bat behar dut, ez donut bat. Non dago txampona? Lortu dut. Gorria da. Espero dut honek ere funtzionatzea. Ez hemen. Non egongo ote da. Ez hemen. Ai, txampon bat. Bai, primeran. Aurkitu dut. Ez dago ezer hemen. Ai, gogoratzen dut. Txampon bat aurkitu dut. Hau zuretzat da. Eskerrik asko, Dasha. Orain joan behar dugu. Begira, lagunak, txampon gorri berezi bat daukat. Iban, ezin duzu gorria erabili. Txampon hau erabili behar duzu. Baina txampon bera da, kolore ezberdina besterik ez du. Zer gertatuko da? Makina barrura xurgatuko nau. Gelditu lagunak, ni joan nahi dut lehenengo. Noski, lasai. Ai, begira. Atera ezazu. Kolore morea. Alex, zer zapore du? Oraindik ez dakit, baina goxo usaintzen du. Ni naiz urrengoa. Biratu. Kolore berdea. Oso gozoa izatea espero dut. Probatu nahi dut. Berehala probatu nahi dut. Abiaren antza du. Nire txanda orain. Biratu. Mahatza. Gozoak dirudite, bat probatu nahi dut. Txampon gorri hau lortu dut. Txampon bitxia. Uste dut funtzionatuko duela. Biratu. Non dago? Zer da hau? Non dago, Iban? Hemen zegoen zutik. Bai, gero desagertu egin zen. Iban, non zaude? gomabolen makinan nago. Ezinezkoa. Agian alde egin du, eta ez gara konturatu. Bai, agian, goazen golastera orduan. Ei, Maria Steffi, hemen nago. Mesedez, lagundu nazazue. Itxaron, hori entzun duzu? Ai, hemen nago. Neskak zatozte, hemen nago. Ibanen antza du, baina oso bitxia da. Entzun duzu hori.
Lagundu, hemen nago, hemen. Bai. Ivan, zutzaga. Hemen nago. Ingo, azkenean ikusi nauzu. Nola iritsi zara horra? Ez daki, txamponai jarri, biraketa egin eta gertatu eginda. Nola lagundu ahal dizugu, ez badakigu nola iritsi zaren horra. Zer iruditzen zaizuzuk gominola lortzen baduzu eta nik salto egiten badu. Baina ez daukagu txamponik geratzen. Itxaron segundo bat. Bat daukat soberan. Sorte ona izan duzu. Ideia ona da. Gominola daukagu, baina Ivan oraindik barruan dago. Ez dut nahi. Ados lagunak ez dezagun gehiago egin. Ez kezkatu, bueltan ekarriko zaitugu, agintzen dizu. Txampon gorri bera aurkitu behar dugu ura ateratzeko. Bai, txampon gorria saiatu, agian funtzionatuko du. Bat minutu. Giltza daukat. Hainbeste txampon. Lortu dut, gorria. Ea gure planak balio duen. Eutzi, Ivan. Zer gertatu da oraintzi? Maria ere barruan aldago. Atera egin behar ditut. Ni ere gominola makinaren barruan nago. Efi, lagundu gaitzazu. Lagunak ondo alzaudete? Beste kolore bat saiatu behar duzu txampon gorriak egin zuena desegiteko. Bai, saiatu urdin txampona aurkitzen. Urdin txampona aurkitu behar dut. Non dago? Ez dago ezer hemen. Urdin, txampona bilatu behar dut. Ahoa ireki dezakezu. Leku oso bitxia txampon batentzat, baina azkar ibili behar dut. Urdin txampon bat aurkitu dut. Honek funtzionatu beharko luke. Irubi bat bira. Eskerrik asko erreskatatzeagatik, Steffi. Ez naiz inoiz gehiago gominola makina horretara joango. Usain ona du, baina hain da itxaskorra. Pozik nago itzuli zarelako. Aupa, makina interesgarria. Gominola makina erraldoia da. Ikusi zenbat handia den. Zenbat gominola dagoen. Gustatzen zait nola erortzen den. Dasha, Alex, sakatu dezaket bigarren botoia. Egin, Steffi. Zein gominola, makina itzela. Maria, Dasha, Steffi, Alex gelditu. Ez gominolarik, gozoak txarrak dira zuretzat. Mesedez, Ivan. Gustatzen zait gominolak nola biraka ikustea. Niri bai, fascinagarria da. Baina Ivanek ez digu uste. Badakit zer egin behar dudan. Eskutatu gaitezen markoaren atzean. Ivan badator, koadro bat garela egingo dugu. Ideia bikaina, Maria.
Kuadro oso bitxia. Maria, Steffi, badakik zuek zaretela, esan dut ez gominolari. Agian gominola hauek kendu beharko nituzke. Eskutatu ditzagun toki seguru batean inork ez dezan gominola gehiagian. Txarrak dira zuretzat. Zerbait interesgarria irakurtzeko aurkitu behar du. Logeratu naiz. Itxaron. Non daude nire gominolak? Maria, Steffi, Dasha, Alex hartu aldituzue nire gominola guztiak. Kaixo, Steffi, Dasha hartu aldituzue nire gominola guztiak. Ez, Iban, Dasha eta biok hemen jolasten ari ginen une oro. Ongi. Ongi, sinesten dizuet. Ez dago gominolarik hemen, baina Alexi galdetuko dio. Alex, hartu aldituzu nire gominola guztiak. Ez, Iban, ez nintzen ni izan. Dinosauroekin jolasten ari nintzen, Iban. Bai, ez dago gominolarik hemen, dinosauroak soilik. Mariarekin konprobatuko du. Iban, ondo zaude? Laguntza behar duzu. Badakitzu zarela, nire gominolak bueltan behar ditu. Bai, eman orain. Lasaitu. Hauek aldira esan nahi dituzun gominola. Ez, lehenengoela norbaitek hartu zituen gominolak esan nahi nuen. Zer diozu? Ez ditut gominola horiek ikusi zuk debekatu zenidanetik. Marrazki hau egiten aritu nahi zune oro. Barkatu, Maria, ez zinen zu izan, baina norbaitek hartu ditu. Kaixo, amona, gomabolak zeuden sofan ikusi dituzu. Ez, Iban. Utz egiaztatzen berriro. Ezin ziren desagertu, norbaitek hartu behar izan ditu. Misterioa da. Iban, lortu alduzu gomabolak aurkitzea. Ez. Nor da hori? Ai ama. Zer da, hau, zuk ere entzun alduzu hori? Oh, yes! Hotz hori handik dator. Nor da hori? Nor zarazu, zergatik ari zara negarrez. Gomabola gizon bat naiz, zuen gomabolak hartu eta jan egin ditu. Eta orain hortzak min ematen dit, barkatuko didazue. Ai, txiroa. Noski, barkatzen zaitugu, baina orain hortzetara eraman beharko zaitugu. Aurrok, ez jango soki gehiegi, hortzak mina eman diezazuekete. Begira nire gominola makina. Laranja. Goxoa. Hey, Alex! Hori globo makina bat da. Eman diezadakezu bat. Noski. Zuria dauka. Goza ezazu, aita. Eskerrik asko. Itzuliko naiz eta jolastuko du. Ai, ez. Ai, ez, nire
nire globo makina. Ai, ez. Barkatu. Alex, utzi niri konpontzen. Ez dago konpontzerik. Ai, ez. Ezin dut konpondu. Zer egin behar dugu orain? Ez kezkatu. Irtenbide bat pentsatuko dut. Berehala itzuliko naiz. Ikus dezadan hau konpon dezakedan. Alex, irtenbidea aurkitu du. Espero dut zintarekin konponduko dugula. Zinta, ideia bikaina. Ongi, dena ondo dago orain. Ideia bat daukat, lurretik jan dezakegu. Ez, zikina dago. Iruditzen zait irtenbide bat gehiago dagoela. Berehala itzuliko naiz. Espero dut zerbait ona izatea. Kaixo, globo makina bat eskatu nahi nuke mesedez gaur bertan entregatzea posible alda. Bikain. Alex, alaitu zaitez. Opari bat daukat zuretzat. Entzun alduzu kanpaia. Etor zaitez nirekin. Eraman dezagun etxe barrura. Eskerrik asko, aita. Espero dut gozatzea. Hau da, inoiz ikusi dudan globo makinarik handiena. Bai, ireki dezagun. Honek itxura bikaina du. Hona hemen globo batzuk. Bete dezagun makina. Baina hau ez da nahikoa gominola. Gehiago ekarriko dut, ez kezkatu. Proba dezagun. Berdea da. Espero dut gominola gehiago lortzea. Orain gominolak dauzkat, baina lehenik txiste bat daukat Alexentzat. Probatu dezagun. Alexentzat txiste bat da orain. Alex lagundu, lagundu. Alex, Alex lagundu, lagundu, Alex lagundu. Begira, Alex. Geldi, gelditu. Ez. Alex, txantxa bat zen. Neu naiz, aita, globo gehiago dauzka. Begira. Eskerrik asko, aita. Ongi, goazen. Bete dezagun gure makina. Bai, goazen. Orain betetzeko garaia da. Honek itxura zoragarria du. Bikain, niri ere asko gustatzen zait. Globo batzuk hartzeko ordua da. Berdea da. Alex, gelditu, hori gehiegi da. Divertitzen ari naiz. Limoiarena da. Laranja da. Ene bada. Steffi, lagundu nazazu. Txine, ene bada. Zer ari zara egiten? Ez dut oraindik amaitu. Nire telebista saio kutuna oraintxe hasten da. Eman iezadazu. Nirea da. Nirea da. Oraindik funtzionatzen du. Maria, zer egin duzu? Eman iezadazu. Oso ondo. Orain urrutiko aginde magikoa da. Ideia bat daukat. Gaur asko gozatuko dugu. Nola da posible, oraintxe egin dut. Nik konpondu behar dut.
urrutiko aginte hau jostailurik dibertigarriena da. Jarrai dezagun dibertitzen. Hasi nahi baduzu, jan egin behar duzu. Ez zait gustatzen nahi dut. Zer, ez zaitut entzuten. Utzi oihuka egiteari. Ai, zer ondo, nire panpina hasi egin da. Aurrak azkar hasten dira. Klik egin besterik ez da egin behar. Bikan, orain bakean ikus dezaket telebista. Mokadu txiki bat hartzeko garaia. Ez duzu hau gehiago behar. Ez zait gustatzen zapore hau. Badakit zer egin behar dudan orain. Hori da behar dudana. Ai, ez. Telebistan dinosauro beldurgarriak baino ez daude. Ene, bada, dinosauroak benetako bihurtu dira. Goazen, Iban, korrika egin behar dugu. Steffi, lagundu nazazu. Ene, bada. Dasha, lagundu nazazu, laguntza behar dut. Norbaitek lagundu nazak. Ene, bada. Zergatik ez? Bai, noski. Aita, lagundu nazazu, denak gelditu ditut eta agintea galdu dut. Eta dinosauroak niri jarraitzen ari zaizkit. Zer gelditu? Dinosauroak, deituko dizut berriro. Ados, edo zer gertatzen dela ere, ez panikatu. Zoaz, hartu urrutiko agintea, eta nik dinosauro arraro horiek konponduko ditu. Ongi da, noski. Aita, hemen daude. Ei, zu! Zer egiten duzu hemen? Uste dut pixka bat berandu dela gonbidatu batentzat. Utzi irteera erakutsiko dizu. Jo, hor zaude. Gorputz osoa lokartuta daukat. Maria oso txiste txarra izan zen hori. Barkatu, Iban, ez dut berriz egingo. Ondo da, barkatzen dizut, baina ez egin berriro hau. Inoiz ez berriro. Zer gertatu zait oraintxe? Nik gelditu zintudan urrutiko aginte magikoarekin. Barkatu, oker nengoen. Ondo da, barkatzen dizut. Ez da berriro gertatuko. Zer izan da hori? Dasha, gelditu zintudan urrutiko aginte magikoarekin. Barkatu, ez dut berriz egingo. Ondo da, barkatzen dizut. Inoiz ez berriro. Gaurko nahikoa telebista. Umeak, inoiz ez ikusi telebista gehiagik. Eta portatu ondo. Eta beti entzun gurasoei.
mesedez. Zerez ari zarete barre egiten. Zer gertatzen zaio zure ileari? Zer gertatu zaio nire hileari? Zer? Hau ez da nire hilea. Ez kezkatu, Maria. Gelditu hemen, aitari deituko diogu. Aita, Mariak zure laguntza behar du. Ba, noa. Begira zer gertatu den. Aida, nire hilea bueltan nahi du. Ez kezkatu, Maria. Irten bide bat daukat zuretzat. Nire hilea, nire hile maitagarria itzuli da. Zer? Aida, Zer. Zer gertatu zaio nire hileari? Ai, ez? zein amets bitxia. Maria esnatu, Maria. Zer gertatzen da zure eskuekin, Maria? Zer gertatzen da nire eskuekin? Kendu hau nireretzat. Kendu hau niretzat. Ez kezkatu, Maria. Hori askoz hobea da, eskerrik asko, aita. Zer gertatzen zaio zure eskuei? Zer, Ai ez, zure oina. Zein amez gaizto. Interesgarria. Saiatu gaitezen. Memem gorria, baina urdina nahi nuen. Oraindik ez dago urdinik. Ai. Hei, hemen ari naiz lo egiten. Zer? Zer gertatu da? Hilea. Oso desatsegina da. Orain hilea nonai dago. Ibar, zer gertatu da hemen? Ez dakit, urdin gumboa lortu nahian ari nintzen, baina makinak behera egin zuen. Eta gero gozokiak lurrean guztian, eta gero hilean onai ikusten dut. Ai, gumbo bola makina. Orain ulertzen dut. Hau guztia gozokien erruz gertatu da. Ken dezagun gumbo makina. Misterio argituta, orain joan zaitez igerilekuan jolastera. Luke, ez jan hori. Ez. Wow! Tai, ai,